Turistek Gernikan egiten duten gastua eta herria bizitatzeko ematen duten denbora handitu eginda. Turista bakoitzak 10 euroko batazbesteko gastu egiten du eta taldeka datozen turistek 3 bider gutxiago gastatzen dute. 3 euro hain zuzen ere. Horrez gain, Gernikan ematen duten denbora ere handiagoa da. 2012 urtean 2 ordu eta erdi ematen zituzten eta 2018an batazbesteko egonaldia 5 ordukoa izan da. Gernikan egun osoa eta egun erdia ematen duten bisitarien kopurua 100etan 72koa da. Datu hau eta Gernikarako bisitaldia planifikatzen duten turisten kopurua ia berdina da. Azken hau 170koa. Hortaz, Gernika markaren gaineko iritzia gero eta hobea dela azpimarratu dute udaletik. Alde batetik, udalak memoria historikoa lantzeari ekitea izan da emaitza honen arrazoia. Eta beste alde batetik, lehen mugatuta egon diren ibilbideak zabaltzea ere izan da pisu handiko arrazoi bat. Esate baterako, jai alai frontoian egiten diren entrenamenduak ikusteko aukera zabaltzea. Horrez gain, beste arrazoi bat izan da herriko merkatarien lana. Establezimenduen herenak hartu du parte sustatze jardunetan eta turismo produktuak sortzeko egin beharretan. Gernikan ostatu hartzen duten turistek luzaroago geratzen direnez, beraien eragin ekonomikoa ere areagotu eginda. Bizkaiko datuak aztertuz gero, esan dezakegu historian zehar lehenengoz gainditu dela 2 gaueko kopurua. Gernikaren kasuan batazbesteko gastua 93 euro dela egonaldiko. Gehien bizitatzen diren guneak, juntetxea 150.000 bisitariekin eta bakearen museoa 51.000rekin dira. Interneten Gernika munduko edozein lekutatik bilatzen dute. Adibidez, Australia, Argentina, Japon, Europa eta Estatu Espainola. Turismo bulegoak 78.000 lagun baino gehiagori eman die arreta eta horietatik 20.000 taldeka etorri dira.